ziklo olimpiko berri bat, hasi da. Nire kasuan, aldaketa handi batekin, ze kalauko proba 1000 metrotatik 500 metrotara bajatu dute. Eta, ni hasiera batean 1000 metrotan zentratuta nago, nire distantzia onena da. 8 urte joa 1000 metroak entrenatzen buru belarri. Eta, hasiera baten, disgusto bat izan zen. Ze, pena ematen du, zure proba izan den hori, kentzea. Baina, gero konturatu nintzen, beste ate batzuk altziala ireki. Eta, behin kabian probatu ondoren eta hasieratik sentsazio on horiek ikusita, egia esan ikusi genuen, aukera oso polit bat izan litekeela etorkizunerako eta ziklo olimpiko honetarako. Egia esan Kubelosekin 7 urte goaz elkarrekin entrenatzen, proiektu ezberdinetan, ze, bera Londresera batean joan zen, eta aurreko ziklo olimpiko osoa ere bai batean egin zuen, eta ni Kalauean joan. Orduan, nahiz eta entrenatzaile berdina eduki eta entrenamendu talde berdina izan, proiektu ezberdinetan gauden, baina, asko ezagutzea, entrenamendutan beti elkarrekin gaude, eta nik uste hori oso positibo izan dela kabia azkar akoplatzeko, ze hiru astean selektiboa prestatu genuen eta irabazi egin genuen, eta selektibotik beste 2 astetara munduko kopa irabazi genuen. Orduan, hilabete terdian atera ditugun emaitzak ikusgarriak dira. Espainia mailan, izugarrizko maila dago piraguismoan, eta sailkatze probak beti oso gogorrak izaten dira. Guk adibidez, aurten aurreneko sailkatze proba irabazi genuen, eta sailkatze probarek munduko kopetarako eta europeorako txartela ematen ziguten. Baina munduko txapelketarako oraindik ez dago txartelik, ze abuztuak 12an izango den hautaketa frogetan, han irabazi beharko dugu munduko txapelketara joateko. Orduan, pausuz joan, orain Europako txapelketa ondo prestatu, uste izango dela, eta behin Europako txapelketatik bueltatutakoan, hautaketa froga horiek probatzea, prestatzera, abuztuak 12koak, eta behin sailkatu eskero, ja mundialen prestatzen hasiko ginen, baina momentuz, Europeoa eta abuztuak 12ko hautaketa frogak. Esan emaitza ezin hobeak eta ikusgarriak izan zian guretzat. Ez genuen espero hain ondo ibiltzea, ze, basek egun ondoko maila ona ezekagula, baina ez hain ona. Dominen lehien izango ginela espero genuen, baina, gero 2 urre ateratzea eta munduko batean, munduko errekorra ustea, egia esan ez genuen espero. Eta, izugarrizko indarra emategu ziklo olimpiko ondazteko, konfiantza handia ere bai, eta etorkizunera begira, positiboa naiz. Badakigu, European aurkaria, nivela pixkatik igo ingo dutela, eta, Europak beti zaila dira, orduan, helburua dominen lehien izatea da, eta, domina bat atera eskero, emaitza oso nahi izango zen. Mundiala urteko zitarik garrantzitsuena da, lehen esan duten bezala plaza oraindik ez dugu lortu, abuztuak 12an dugun hautaketa frogetan erabakiko da, eta, helburua hautaketa froga haiek ondoen prestatzea da, ze ez badu irabazten, ez dakau mundialik, ez dakau txartelik mundialerako. Orduan, pixkanaka egun, presarik gabe, behin plaza ateratakoan, bai hasiko nintzateke, mundialean pentsatzen, baina momentuz Europako txapelketa eta abuztuak 12ko hautaketa frogak.